Oi, Errimaz, egunon. Egunon. EH Baiko kide zara, baina ekainaren 9 hontan EH Bilduren zerrendan zoaz. Nolatan izan da EH Baik Europako Parlamenturako hauteskundetara bere horretan edo bere izenean ez aurkezteko erabakia? Bere momentuan erabaki hartu zen ez, hauteskunde deialdi bakoitzean, karo, gure egoera berezia da ez, ze, kasuntan bidez, barrotik determinatzen du Frantziar estatuan orkestu behar dugula kandidatura, eta gure pisu oso txikia da ez, orduan beste batzuekin batera egin behar dugu betidanik. Orduan, erabaki hori ez, hauteskunde deialdi bakoitzaren testunguran hartzen den erabakia da. Kasu honetan EH Baiko militantzia bildu zen otsailean eta batzarrez eta oso gehiengo zabalarekin erabaki zuen. Momentu horretan Gaixone Peple Solidarrak egin zuen autuan ez parte hartzea. Kasu honetan ez proposatzen zen hautagaitzan ez parte hartzea. Hortik aurrera bai EH Bain bai interes eta bai kezkaz bizitu datozen hauteskunde europarrak. Interesez, ziko gara bestetik kezkaz, ikusten dugulako, eskuin muturreko indarrak espaziak irabazten ari direla, eta horrek eragin zuzena duela, Europar politikan zein den eztabaidaren markoa, erabakien jiteak zen horabietan hartzen doazen. Hortaz, kezka horri aurre egiteko erabaki ere hartu genuen, nola baitere gure burua posizionatuz olatu eskuindar, ultraeskuindar horren kontra gure lurraldean kokatzen dene mugimendu bezala. Zentzu horretan ari zelaki genuen, hauteskunde kanpaina baliatzea mezu hori zabaltzeko. Eta bigarrena, bazen aukera bat ere, gure burua herri bezala Europan erakusteko. Finean ez, ezin dugu aurkeztu hartu bakarrean bi estatu desberdinetan gaudelako, baina gure kasuan nik parte hartu EH Bilduren zerrendan, bai ematen digu aukera, erakusteko guri dagokigunean herri bezala kokatzen garen Europar proiektuaren aurrean, eta bide batez laguntzea, ez parte hartzea EH Bilduk egiten duen apustu horren gatik, lortzeko ba, ezkertiar eta bertzale euskaldunak izatea ordezkari bat Bruselan. Galdetuko dizut aurrerago apurtxo bat Europar batasuneko hauteskunde hauetan EH Bairentzat zeintzuk diren lehentasunak, baina apurtxo bat ere oraindik aurreko aritik tiraka egia da halako erabaki batekin, ez? EH Bilduk ordezkatzen dituela 7 lurraldetako ordezkaritza hori, baina gero teknikoki bada arazo suertatzen da arazo bat, ezta? Lapurdi Baxena Farratazu beroko hauteslegoari dagokionean ezingo duela zerrenda hori bozkatu. Horrekin zer gertatzen da? Bai, ezingo du bozkatu, adierazten du gure herriak daukan egoeraren berezitasuna, rarotasuna edo, eta ez dauka soluziorik horrek hauteskundearen testuinguruan. Behartuak gaude, irudimenez ez, saiatzen aurreratzen egoerak jartzituen baldintza batzuk edo besteak izan, gure herri bezala funtzionatzeko gaitasuna. Horrek ba beti soluzio imperfektuak aurkitzera baten gaitu, ba egoera ez delako guk nahiko genukena, ez. Baina aldi berean pentsatzen dugu iparraldeko ezkertera abertzaleok izango dugula aukera deskundeuetan ez gure ahotsa altxatzeko eta adierazteko ba herri honetan Europa ulertzen dugula herrietatik, jendearekin batera, ezkerretik, eta horretarako aukera eskainiko dugula. Bestea, pixkat gure egoeraren ondorioak dira, eta espero dezagun ez, etorkizunean ez, eta alik eta hurbilenean ez izatea horrelako irteera bilatzeko beharra. Bideak urratu beharko direla beraz. Bien bitartean hala ere, kasu honetan, EH Bilduren zerrendan parte hartzea izan da erabakia, baina izan daitezke ez, eta zukerea aipatu duzu Solidarz, edo bestelako aliantza eta estrategia batzuk izan daitezke aukera, naiz eta oraingoan ez izan hori autua. Bai, izan dira, horre harreman egonkorra da, Regione Peple Solidarren baitan, eta gero hauteskunde bakoitzean hartzen diren erabakietan, erabakien arabera erabakiko dugu hauteskunde bakoitzean zer egin, ze aurrerako lehenago desberdin egin izan da, ez egin diren autuak autuetan parte hartuz. Baina esan dako hori bere garaian hartutako erabakia da, dela ikusirik, ez, bereziki horrelako hauteskunde batzuetan, non barrutia bakarra den, eta zure pisu espezifikoa bakarri joan ez gero oso txikia den,
besteekin batera egin behar duzu, beste horiek ez, ere beraien erabakiak hartu ditzakete. Orduan, hauteskunde bakoitzen testu inguruan, erabaki beharreko auzia izango da, eztabaidan jarri gabe, ez, kasundarregion elpobrezio lidarrekin ez dagoen elkarran erako markoa, baina gerortik aurrera esan dakoa, ez, eragile bakoitzak, ez dut frantzisean guk deskribatzen dugun egora ez da bakarrik gurea, ez, beste herriek ere antzeko gora bizi dituzte, eta momentu hartzen dituzte erabakiak, eta horren arabera ez, hartzen dugu guk ere batera beste egiteko erabakia. Osteguneko ostiralerako gauerdi horretan eman zen txupina hasi da hauteskunde kanpaina Europar Parlamentuko hauteskundeei begira eta EH Bai iragarri du kanpaina aktiboa egingo duela ekainaren 7 bitarte Lapurdi Baxe Nafarra eta Zuberoan nolako ekimenak izango dira zentzu horretan. Bueno, saiatuko gara, ez, batetik lotzen, ez, guretzako ohikoan kezka iturri diren oherekin ez ulertzen dugu Europar hauteskundeak badirela lurraldeko hainbat auziri, ez, eragiten dioten gaiei buruz eztabaida altxatzeko momentuak. Baina ekitaldietan saiatuko gara batetik adierazten Europar hauteskunde hauetan herri bezala aurkezten dugula gure burua eta Europa eraikuntzeko Europa eraikitzeko eredu bat dela aurkezten duguna. Bereziki olatu ultraeskuindarraren aurrean. Eta ekitaldi desberdinak egingo dira, bueno, formato txikikoak, itzaldi formatoan egingo ditugu egingo diren ekitaldiak, eta ireia da nagusiki bi ardatz horiek indartzea. Batetik erakustea, herri honetan, badugula bestelako alternatiba, bestelako modu bat, ez, Europar eraikuntza prozesu ulertzeko, eta modu horretan, ultraeskuinak ez daukala lekurik, ez, zorionekoak gara ez, kaso honetan ez, Euskal Herriak baduelako nolabait ere zeo zer erakusteko, eta bada dena delakoaren gatik, bueno, nik uste dut alternatibak orkesteko prez garrela prez gaudelako, eta alternatiba horiek erantzuten dut alago gure darren egun loko beharrei, ultraeskuinak ez duela lortu ez, gure lurraldean, bestelako adiestatu frantzesen dokan implementazio maila lortzea, baina ez, badagoela beste modu batean gauzak egiterik, eta hemen bago dela prestortik, ez, Europara begira jartzeko, eta bigarrenik ez, herri bezen egiten dugu, ez da, hori gure Euskal Herri osoaren ikuspegitik egiten dugu. Egia da askotan ultraeskuinaren olatu horren inguruan hitz egiten dela eta Europako Parlamentuan izan dezakeen pisu edo ordezkaritza horren inguruan ezkerraren alternativa falta ere mai gaineratu izan da, ez? Kontentzio lan horiek egiteaz gain zein alternativa proposatzen du EH Bairen ustez zeintzuk izan beharko liratezke gaur gaurko ez Europar Batasunaren lehentasunak edo nondik ekin beharko luke? Bueno, badakit ez dela oso propositibo, baina kontra egite batzutan lehentasun bat da. Hau, zoritxarrez bintzat nik badokan kezka, bueno, kezka konpartitua da, baina pentsatzen genuen hainbat ez da baira gaindituak genituela, eta Europan ez, oinarrizko eskubitekin loturiko auziak eta gaindituriko ez da baiak zirela, hau da gehiago propositiboan jartzen ginela ez, norabide batean edo bestean, baina oinarrizkoak esarriak zeudela. Eta ultraeskuinaren egoerak hartzen diguna da, nola betere, oinarrizko auzi horien inguruko ez, beharrak berriro nabarmentzea, ez astea pentsatzen berriro, oinarrizko eskubideen inguruko bermeak du izango duela eta duela, ez, lehentasunezko posizio bat urrengo zei urteetan, ez da baian jartzen direlako. Eta pentsatzen genuen narren, ez, fase horiek gandituk egon zitezkela, ez da baian jartzen direlako. Gero nik uste, proiektuak berakoa dituela hainbat erronka, eskerrak badu bere alternatiba Europaren txat, bueno, Europak ere izan behar du alternatibat, ez, eskertiaren txat eta herrien txat, ez, irutzen norabide horretatik, ez, guretzat esparru Europara lehentasuneko esparrua da sinpleki esaren bitartez kokatzen garrerako onduan eta bertan hartzen diren erabakik eragiten gaituzelako zuzenean. Nik uste Euskal Herrian badauzkagula oinarri batzuk erakusteko Europara eraikuntzari begira egiten dugun ekarpena, ez,
egin dezakegula beste modu batean, adibidez, ez, sortu zen eztabaidan, ez, lehen sektorearen inguruko, ez, biziraupenerako zeintzu diren hartu behar diren neurriak, ez, da diskursu bat Europa mailan oso hit, ez, kapitalizatu dezaketenak, ez, bereziki, ez, herritaratik urrun dauden hildarrak, ez, ultraizun jugu hildarrak, aldiz, Ipar Euskal Herrian etzen horrela gertatu, ez, badaukazulako zuretik, ez, eztabaida horri erantzuteko modu bat, ez, da, eskatuz, ez, horrelari loturiko lehen sektoren antolaketa bat, eta bat. Bueno, ikuste hortik jo behar dugula batetik muga jarri eta muga dirazi. Nik uste Europan importante izango dela urrengo urteetan. Oinarrizko gauzit dagokien ez, ultraeskuinari ez, tope bat jartzea, eta ez zatea, bueno, hemendik ez goaz, hau epestir ez tabaida garriak, eta gu hor kokatzen gara. Bigarren bat, erakustea ez, kasuntan ezkerretik Europara ez, Ipar Euskal Herria, eta Euskal Herrian bere osotasunean badaukagula gaitasuna Europare erikuntza prozesua beste modu batean ulertzeko, modu batean non gure alternatibak elekitzeko espazio bezala ulertzen dugun Europaren egintza prozesua. Eta hirugarrena herri bezala gure buru aurkeztea, ez da gau da. Estatuen Europak pitzadura asko adierazi ditu, arazoak ditu bere zilegitasun oinarritzeko, estatuen logikatik gainera estatuetan, ez ultraeskuinaren datxoa bilakatzen ari den honetan. Europaren egintza prozesuari ekarpen egin ulertuz herriek badugula, ez, bertan gure kabuz hitz egiteko ez bakarrik eskubide onartu izatea nahi, baizik eta gainera gogo eta gaitasun ez. Zentzu horretan eta estatutaz ari garela aipatu duzu aurrez, bueno, frantses estatuan akaso Euskal Herrian izan ez duen implementazioa izan duela ultra eskuinak edo beste aurpegi bat duela behintzat. Horre, beste elementatuko bat bada 2027an izango diren bueno, hauteskundeak estatu frantsesean, orain Kanakara begira ere gaudela. Bi hauteskunde horiek badute loturarik, testu inguruan nolakoa da une honetan estatu frantsesari begira? Zaila da, ez, momentu honetan epertaineko aurreikuspenak egitea eta loturak identifikatzea. Nik uste dut einhundian baietz baudela tendentzia batzuk orokorrak, ez? Estatuak Europa bere mundua bere burua munduan berkokatzen ari da. Europaren baitan, ez, estatua hundiak direnak, ez, Frantzia, Alemania, ez, berkokatzen ari dira eskema horretan. Frantzian nik uste badagoela, ez, ziklo agortu baten impresioa, baina ziklo berri hori nondik irekiko den ez dago ez azkeneko presidentzietan topatu gara, ez? Iparralen ezinezkoa deneko hasi batean ez da, ez, bauka, zure bi autu posibleak ez zientziletan oso urrun daude zure espaziotik. Ez dakit nik nondik joango den. Badirudi behintzat ez, Lepenek argi daukala zertarako baliatu nahi dituen Europarrak, bai baliatu nahi ditu bere burua posizionatzeko, ez, balizko horrengo hauteskunde batzuten erakusteko bigarren bueltan ere gaitasuna daukala, ez, irabazteko. Makroren kasuan bere burua berkokatzen edo konsolidatzen saiatuko da. Ez dakit loturarik egongo den batetik bestera, baina desde luego badagoena garbi da tendentzia bat indartzen doala, tendentzia hori, ez, badoala estatuen hegemonia indartzeko norabidean, eta hor bai Makro eta bai Lepen ados leudeke, eta horren adibidea eskanekin gertatzen ari dena, ez, estatuaren posizioa norabide alde bakarrez eta ez kontsensuta hartutako akordioen kontra indartzeko bokazioarekin, eta bigarren tendentzia nabarmena dena eta badiduena batetik beste eta gine izan dezakela ultraeskuinaren kokapena, ez bere burua posizionatu zapor bat eta gai bideragarretak baten modua. Hortaz, guri dagokigunean honik ez, oda, etorkizunak adierazten duena edo hauteskundeek erakutsi dakigukeen ari hurrengoetarako estirudi ezagunik izan daitekeenik ona guk jartzen duguna, ez da, zer garen gai egiteko gu horrekin. Zentzu horretan, eta geurera begira, ekainaren 9ko hautetsontzien emaitzak kontuan hartuta, edo hori aurreikusi nahian bai, baina bueno, arago ere bai, galdetu nahiko nizuk ere, ba, bueno, Ipar Euskal Herrian ere badaudela elementu batzuk azpimarragarriak direnak, ez, testu inguruari dagokionez, bueno, ba, Euskal Elkargoak egindako ibilbidea alde batetik, edo bueno, mugimendua bertzaleak ere egin duen birmoldatzeko eta birpentsatzeko hausnarketa prozesua, EH bai bera ere ezkerreko alternatiba gisa indartzearen egitate hori, elementu horiek
nolako orubea uzten dute ekainaren 9ari begira, baina orokorrean zabaltzen den ere hauteskunde ziklo horri begira. Nik uste, ekainaren 9an eta hortik haratago badugola aukera erakusteko indartzen ari den eta bere burua sendotzen ari den espazio politiko baten aurrean gaudela. Eta ez bakarrik EHBI, bezik eta EHBI eta inguruan ez, iparaldeko ezkertiar abertzaleen esparru zabale horretan, seguratzi importanteak eman dira, osea, batetik dago zuk esan duzuna, ez da, iparaldearen instituzionen zizu prozesuan eman diren urratsak azkeneko urteetan, marrazten dutenak garabide berriak, etorkizun desberdin bat, baina oraindik ikasteke dagoena, ez da. Baina hor, aukera handiak sortzen dira, lehenen aldiz daukazulako, ez, zure lurralde osoa, egitura administratibo batean, ez, errekonezikurik. Bigarren ikuste badela, ez, kasortan, ez, Euskal Herria baik erakusten duen ari duen gaitasuna, potere instituzionala eskuratzeko, ez, leku batzuetan non, etzan, horren dela amabosto gehi urte aurre ikusten ere, ez da, bakostan hain bat herritan, eta ez, lortu zuna baitere, zure, oinarria, ez, egituratzea eta errotzea, ez, dimensio municipala bereziki importantea da iparaldean, eta arlo horretan ez urratxe importanteak eman dira. Eta gero nik uste irugarren ito importantea dela, hor badire ikestaren bitartez, eta egin den bilana, ez, gure burua irudikatzeko, ez, zeintzu dira lehentasuna zer egin nahi dugu rengo hamar urteetan. Orduan nik uste guretzat, ez, iparaldeko ezkerta eta behartzarentzat fase politi bat irekitzen dela aurretik, ba, oinarriak onak direlako, eraberean, espazioak irabazten ari garelako, eta norabidea ere argi daukagulako. Ba, nik uste gai izan behar dugula, ekainak 9a bezala, gaine urrengo ez, datozen ataka eta hauteskunde eta desberdinak hor kokatzen, ez, hau da, egiten ari garen bide horren zerbitzura kokatzen, ze horrek bai ez, kanpotik eta datozen aizen kontra, ez, badu ilusioa pizteko gaitasun, ez da. Ba, oi, Herrimaz, EHBI-ko kidea eta EHBI-ko zerrenda kidea ekainaren 9ko Europako Parlamentuko hauteskundetarako, mila esker, naiz irratiari bat hartetxo hau eskaintzagatik eta bereziki animo, ba, bueno, badakigulako kanpainak ere gogorretik baduela. Oso ondo, mila esker zuei, bai.